Bueno, azteko eskerrik asko, gonbidapenagatik. Bueno. Ezagutzen, gehienok ezagutuko duzue, baina, bueno, hala ere, hitz pare bat esango ditut, zuri buruz. Bueno, Joseba Azkarraga, Etxagibel, bere hitzaldia, ekodistopia prospektiban, EH-kotopia perspektiban. EH-ko soziologia eta gizarte langintza saileko irakaslea da, soziologoa. Urte askotan Mondragon Unibertsitatean aritu ondoren, EH-un dago. Eta bere ikergai nagusiak trantsizio sozioekologikoa eta erresilientzia komunitarioa, ekonomia sozial solidarioa, gaurko subjektibotasuna eta elikadura burujabetza laburtzaren. Hainbat argitalpen ditu baita ere, baina, pixkat gaurko gairekin lotuta eta pixkat euskarazko saiakerak direlako, aipatu berandu baino lehen, eta Euskal Herriak bi liburuak, biak Albert Danian argitaratutakoak. Krisi sistemikoaren une honetan kokatuko du bere begia eta bere azterketa. Eskerrik asko. Egun hon, eta berriro eskerrik asko gonbidapenagatik. Suposatzen dut, nekatu xamar egongo zaretela horren beste denbora jesarreta egoteaz, ia alik eta ez dakit harinen edo egin dezakedan. Ez daukat, ez dut ekarri gogo eta ez dakit oso filosofikorik edo pixkat akademiatik edo aldenduta banabila azkenengo 2 urteotan, eszedentzia baten, eta igual horregatik, oso ondo koipestu barik. Hasiko nahiz esanez, pixkat gutxi gora bera guztiok badakiguna, ez da? Naufragio baten bizi gara, ez? Uste dut naufragioaren ideia ona dela deskribatzeko non gauden, ez da? Gizartea antolatzeko modu bat ondoratzen ari da, eta arrazoi oinarrizkoa da 10 aldiak daramatzagulako gutxi gora bera 4 10 muga biofizikoen gainetik, ez? Gainezkatu ditugu muga ekologikoak aspalditxo, eta edo beste modu batera esan da, talka oso violentua bizi dugu gaur egun biren artean, ez? Alde batetik mugatua den biosfera, ñabardurak behar lituzke honak, baina simple esan da mugatua den biosfera, eta bestetik, etengabe hazten ari den sistema sozioekonomikoa, ez da? Eta gainera berez espansiboa den kapitalismo bat, ez? Honek behar luke ñabardura bat, gainezkatze ekologikoaren tesi honek, eta ñabardura importantea da, ez? Gainezkatze ekologikoan gaude munduko populazioaren 25% gutxi gora bera. Gainontzeko 75%aren kontsumo itxurak unibertsalizatuz gero elegoke arazorik, ez? Aurkikuntza pertsonal bat egin nuen nik duela urtetxo batzuk, ez? Pixkat ekarriko dut relatua personala gora nahi baduzu, ez da? Beti bilin izan naiz garapen ereduaren auziaren atzetik, nolabait usnaka, ez da? Eta beti posizio jakin batetik, ez? Nolabait kritikaren territorio horretan, edo impugnazioaren territorio kritiko horretan, garapen ereduaren gaineko neure irakurketetan, ez da? Baina, duela urte batzuk, arrasateko kooperatibetan nenbilela, kooperatibekin eta kooperatibentzat ikertzen, suertatu zitzaidan nolako bidaia moduko bat egitea, ez da? Eta bidaia hori bukatu nuen 2005-ean, ez? Pasatu nintzen ikuspegi kritiko eraikitzaile batetik, garapen ereduari daukionez, ikuspegi tragiko eta eraikitzaile izan nahi lukeen ikuspegi batera, ez da? Batek esango luke apokaliptikora. Ez dakit, behar bada, ez da? Esan bezala, bidaia hori bukatu nuen 2005-ean, 2008-ean pixkat inpresio horiek idatzen dituen, eta Xabierrek aipatu duen liburuan argitatu ziren 2011-an, pixkat berandu Euskal Herriak izenburuarekin, ez da. Basikamente, gertatu zitzaidan jabetu nintzela, beste askori bezala, jabetu nintzela kolapsoa ulertuta gizartearen konplexutasun galera azeleratu zamar bezala, kolapsoa dagoeneko etzela arrisku bat, dagoen askoz gutxiago probabilitate urrutiko bat, baizik eta gertakari segurua zela, ez da? Hortaz jabetu nintzen, are gehiago, kolapsatzen ari ginela, bazeukan bigarren parteo baita ere. 2005-ean nik amaitu nituen irakurtealdi sorta
haundi samar bat, txostengintza zientifiko asko irentsi nuen, tartean 2005koa da bioaniztasunaren gaineko milurteko ebaluazioa, ez dakizuetako batek ezauten duen, oso txosten importante izan zen, klimari buruzko irakorketak, energiari buruzko irakorketak eta abar, ez? Da, irakorketa guztioik eraman din juten pixkat posizio horretara, ez da? Beraz, kolapsora goaz eta are gehiago kolapsatzen ari gara, ez da? Eta kolapso horren lehen estadio historikoak uste dut bizi digula, ez da? Informazio zientifikorik onenak diozku zuzengoa zela askoz energia eta material gutxiago etorkizunera, klimaren aldatze ondagarrira eta baliabideen kontrolagatik gatazkalatzetara ikusi behar geopolitikaren plaka tektonikoak nola posizionatzen diren, ezta. Guzti honen atzealdean uste dut daudela bereziki lau koloso, ezta. Kolosoak dira alde batetik ekonomia finantzak binomioa, bigarrena beste binomio bat, energia, baina gainontzeko baliabide batzu baita ere gure prozesu produktiboetan oso funtsezkoak direna, kobrea dela edo fosforoa dena, ezta? Eta euren agortze progresibo hori. Hirugarrena klima, ez da jerarkizazio bat, deskriptiboa da enumerazio hau, ez? Eta laugarrena bioaniztasunaren galera masiboa, ezta? Euretako bakotxak, euretako bakar bat hartuko bagenu, berdin zait energiarena, berdin zait bioaniztasunarena edo zer esanik ez klimarena, euretako bakotxak dauka bere kabuz bizi dugun mundu hau sartatzeko, lehertzeko, estandarazteko egundoko almena, ez da? Baina kontua ez da bakarrik hori, kontua da laurak datozkigula operatzera aldi berean, ez da? Eta kontua ez da bakarrik laurak elkarrekin datozela, baizik eta laurak datozela elkar eraginez eta elkar elikatuz. Iruditzen zait, ideia hau oso importante dela, ez? Orduan, aurkikuntza bera ez da hain, ez du alako meritorik. Azkundaren mugak idatzi zenean, 1972an, dagoeneko Erromako kluberako egindako txosten famatu eta artxi ezagun horrek izaten zuen, ezta? Norabidez aldatu ezik, 21. mendean puntun baten hor hau hasiko da kolapsatzen, ezta? Niri suertatu zitzaidan 2005 hortan ja jabetzea, bueno, ya está. Hasi da, honek ez dauka bueltarik, ez dago ja trantsizio ekosozial guztiz ordenatu baterako aukera historikorik, besterik da esatea ordenatuago ala desordenatuagoa izan daitekela, baina guztiz ordenatu baterako aukera historikorik dagoeneko ez daukagu, eta beraz gertakari segurua da, eta de hecho kolapsatzen ari gara, ezta. Badinot eta badakart neurri handi baten aitortza personal hau, edo aurkikuntza personal honen aitortza baita ere, ni arrezkero gatibu ere sentitzen naizelako. Hau da, marko interpretatibo hau, software interpretatibo hau nahi baduzu instalatu zitzaidan, eta nahita ere ezingo nuke gainetik kendu, ezta? Adierazi nahi dut honekin baita ere, bueno, pues neure mugak ere hortxe daudela, non gauden eta norutz goazen irakurtzeko zeregin honetan, ez? Marko interpretatibo honetatik pandemia dagoeneko arantzak aurreratu duena, ezta? Pandemia zer da, nola irakur daiteke, bueno, zuzen lotuta egongo litzake koloso hietako batekin, ez? Bioaniztasunaren galera masiboa, ezta? Ondatze ekologikoarekin edo habitat naturalak hain masiboki suntsitzearekin, ez? Gauza jakina da, animalien gandik gertuegi jartzen ari garela, gutxienez azkenengo 2000 urtetatik ona, eta, bueno, zentzu hortan, zoonosi bidez, edo, bueno, jauzi horiek errezagoak egin dira, giza organismoetara animali basatien gandik, eta gainera horri gaineratzen baldin badiogu populazio dentsitate ikeragarria daukagula, megaurbeak, eta gainera mugikortasun horizontal masibo bat globalizazioarekin, une oro zeruan 11.000 hegazkin, bueno, epidemia izan zitekeena, pandemia bihurtzen, oso erreza da, ez da. Orduan, beti egon dira, Mario Gozondo esan duen moduan, bueno, beti, gutxienez azkenengo 12.000 urteotan egon dira pandemiak, orduan, berritasuna zein da. Uste dut, izatekotan, berritasuna dela zerbait inauguratu baldin badu, badela hori, ez? Hondamendi ekologikoa haragitu egin zaigu, ezta? Edo behintzat, lehen ere bai? Baina orain badakigu ez dela, ez dakit, kastigo jainkotiar bat, zigor jainkotiar batela, ez? Oda, gure materialtasun intimoan, gure gorputzetan oso modu brutal
masibo eta hilgarrian txertatu zaigu hondatze ekologikoa, ez da? Uste dut, hau badela mundu erdia konfinatuta utzi duen fenomeno bezala, badagola jauzi bat munduaren orokorrean mundutarron pertzepzioan, ez da? Pertzepzio distopikoan, ez da? Oda uste dut, jauzi handi bat gertatu dela norabide horretan. Hau ondoratu daiteke. Titanic hau, nolabait esatearen, ondoratu daiteke. Uste dut askoz egokiagoa dela esatea hau ondoratzen ari da, baina osin kasutan instalatu da gure marko kognituan beste ideia hori, ez? Hau zinez ondoratu daiteke. Segur asko 2008an halako zerbait dagoeneko gertatu zen, ez da? Orduan, hamarkadak eman ditugu, esanez, bizi irakaldatu beharko genituzke, norabide hau ez da jasangarria, hemen estrukturalak diren aldaketak egin beharko genituzke, baina esan eta atuan bestaldera begiratu, eta hemen ez da ezer gertatu horrela ibili gara baita ere, hamarkadatan, ez da. Hemen erakunde publikoetatik larrialdi klimatikoa deklaratu dezakezu, baina politika publikoak ezer gutxi aldatuz, eta egitura produktiboan ezer gutxi aldatuz, eta herritarron bizi eretan ezer gutxi aldatuz, hori posible izan da, egin dugu atzora arte, ez da. Pues hementxe dago, ez da. Hementxe daukagu distopia, ekodistopia guztiz erabat haragiturik, ez. Orain, falta da zentzu komuna nolabait disputatzea iruditzen zait, ez? Hau da, bataila, ez da patogenoare baten kontrakoa, bataila da patroi zibilizatorio baten kontrako bataila, ez da? Hau ez da kokatzen horren beste biologiaren territorioan, baizik eta, nola antolatu ekonomia, nola antolatu jendartea, ze kultura, ze politika, beharko genukeen, ez da? Gertatzen dena da, edabideek kolokatu dutela gaia enegarrenez beste territorio batean, ez? Hau da, gure ekonomiarekin zerikusi askorik ez lukeen shot bat bailitzan hau, edo gaitzanen sustraiak baleude bezala giza eraginetik kanpoko prozesu naturaletan, edo inkluso hau balitz bezala, horko herrialde erraldoi hortan Txinan, badauzkaten praktika partikula goiek, ez? Animali basatiak eramaten dituzte markatura eta horrela bazelan, ez? Orduan, gau eta egun beharko gineak momentu honetan bioaniztasunaren garrantzia hitz egiten, hortxe egongo dalako gure biziraupenan nonbaiten egotekotan, eta de hecho bioaniztasunaren aberastasuna hain zuzen ere izango dalako guretzako daukagun txertorik onena, baina errealitatea da suntsipena azeleratu egin dela. Apirilean bertan, mundu erdi konfinatuta zegoen hartan, Amazonasen deforestazio tasa esate baterako 63an hasi zen iazko apirilarekin alderatuta, ez da? Honek ematen digu neurria, benetan on gauden, ez? Bale, prospektiba, ez? Uste dut importantea da baita ere, hau guztio pentsatzea, ohitura askorik ez daukagulako, herri honetan gutxiago izango nuke gainera, gauzak pentsatzeko 10, 15, 20 urtera, ez? 3 ikuspegi manejatu daitezke, ez? Batek esan dezake eta esaten dute batzuk, hau oso larria da. Gelditu egin delako kapitalismoa eta gure prozesu produktiboa gelditu direlako, eta horrek krisi egundokoa ekarriko duelako. Beste batzuk esango dute, hau oso larria ez, oso larria da, egitura produktiboak eta kapitalismoak geratu zaigunez ekonomia real hori, horrek inzidentzia zuzena izango duelako ekonomia ez hain real, fiktizio eta finantzari hortan, eta orduan estanda finantzarioa barriro dator, aurre ikustekoa bazena lehenagotik ere, eta bere onda ekspansiboa izango da askoz larriagoa, ez? 3. posizio bat dago, eta hortxe kokatuko nintzakeni da beste hainbat, eta da oso larria ez, oso larria ez, baizik eta oso larria, ez da? Ekonomia eta finantza binomio horrekin batera, gainontzeko 3 kolosoak dauzkagulako operatiboki, behar bada azpitik datoz, behar bada isilago datoz, eta ia esain isilik, ez? Bioaniztasunaren galera masiboa, klima eta energiaren beheraldia, ez da? Beraz, batetik prospektiba egiterakoan, badakigu pandemia gehiago izango ditugula, ez? Eta larriagoak eta letalagoak izango direla, zientifikoek dagoeneko hau esan digute. Besteak beste, klima aldaketa hortxe dagoelako,
klima aldaketagatik animaliak mugitzen ari dira, gertuago jartzen ari zaizkigu, oso paradigmatikoa omen da saguzarren kasua ikuspegi horretatik, eta klima aldaketagatik baita ere permafrostra desizosten ari delako, eta hor antza, omen dago, virus, bakteria, patogeno, ikeragarri pila bat salto egiteko prest, ez da? Orduan, ikuspegi honetatik, Mike Davis, soziologo ipar-amerikarrak, urbanista soziologo ipar-amerikarrak, aurten bertan argitaratu du liburua, gaztelerara ere ekarri dute Kapitan Swing argitaletxean. Ez dut izan aukerarik irakurtzeko oraindik, baina esaten omen du, hau apokalipsi birala hitz egiten du, ezta? Esaten omen du besteak beste badagoela H5N1 bat, uste dut ondo esan dudala, izeneko virus bat, hegazti gripearen variante moduko bat, Asiatik oso operatibo, eta bihur daitekena asko barik pandemia munduan biharrentzi, ezta? Eta bere hilgarritasuna asko handiagoa da. Antza, 3 hankabikotik 2 jausiko lirateke edo jausiko ginateke. Beraz, batek irakurtzen ditu gauza hauek eta kasi eskerrona eman behar zaio COVID-19ari hain txukun tratatu gaituelako, ezta? Prospektiban, edozein kasutan, daukagun hildorik kezkagarriena ustut energiatik datorrela, ustut debate energetikoa sozializatu dela nahikotxo azkenengo urteotan, nuke gehiegi luzatu nahi hortan, ez? Kate globalak eten baldin badira temporalki koronavirusagatik, krisi energetikoak daukana ahalmena, mugikortasun, horizontal, masibo hori, globalizazioaren oinarrian dagoen hori, bai merkantzia eta bai pertsonena hori hortan eten bat sortzeko asko handiagoa da, ezta? Eta gaina, bada aspektua jokatzen duguna uste dena, baina horizonte temporal edo denpora epe laburragoan, ezta? Estimazio batzuk esaten dutena da 2025erako izango dugula erregai fosilei dagokionez 34-36 gutxiago. Ia, 2005ean 2008ko krisia esplikatzeko krisi energetikoari aipamen bat egin behar zaio. Uste dut badakigula hau, ezta? Nahiko ezarrita dago. 2008an estanda finantzieroa gertatu zenean, arazoa etzan izan erregai fosilen eskazia, baizik eta bere hazkunde motela, bai? Oso kontzeptu ezberdina dena, ezta? Orain hitz egiten ari gara, 2025erako, hau da, hemendik 5 urte barru, nazioarteko energiaren agentziaren estimazio batzuen arabera, izan dezakegula 34-36 gutxiago, ez dakit hartzen dio zuen neurria kontuari. Ja ez gutxi hasiko direla petrolioaren likido guztiak, baizik eta jaitsiko direla 36. Zifra brutal da, ezta? Baina inkluso estimazio hori gehiagizkoa izan eta ekarriko bagenu bakarrik erdira 16 jarritzen du brutala izaten, ez? Orduan, esan nahi dut honekin, nahiko berehala dator, askoz gertakari disruptiboagoa izango dena gure ekonomiarentzat eta gure munduarentzat, ezta? Desde luego hamarkada honetan, eta inkluso ez hamarkada honen bigarren zatian bizik eta izan leike lehenengo zati horretan, ezta? Orduan, berehala dator, berehala termino historikotan dator, historian bizi izan dugun jaitsira energetikorik handiena, ezta? Arrasateko kooperatibetatik hartan geundela, nik banuen impresioa betaurreko bifokalak behar zirela ulertzeko zer gertatzen ari zen gure enpresekin, gure kooperatibekin, ez da? Eta bifokalak bereizteko epe laburra eta epe luzea. Epe laburrera logika sistemikoa aplastantea zan, eta da neurri handi baten, nahiz da honek nabardura asko behar dituen, ez? Edo nazioarteratzen zara, edo gure enpresa, gure kooperatibak nabardura asko beharko lituzke honek ere, baina sinpletzen ari naiz dana, ez da? Edo nazioarteratzen zara, edo merkatu globalaren mundu ikera lehiak horretan zureak egin du, sinpletzearen, ez? Baina betaurreko nahi izan ezkero begira da luzeago batekin gutako batzuk gutxienez pentsatzen genuen kontrakoa. Hau da, konexio edo globaltasunarekiko gehiegizko konexio hori da zaurgarritasunaren, ahultasunaren, vulnerabilidadearen iturri potente bat etorkizunari begira, ez da? Hau ikusi dugu pixkat pandemiarekin, ez?
zeintzuk izan dira lurralde vulnerableak honi aurre egiteko orduan, maskarak euren lurraldean fabrikatzeko gaitasunik izan ez dutena. Kontuetu gara ze importantea da ahalmena izatea maskarak bertan fabrikatzeko, ahalmen hori, ez? Edo Macron bezalako ultraliberal bat entzun dugunean esanez, Frantziako enpresai esanez, lagunduko zaituztegu beti ere zuen ekoizpen produktiboa azten balde mazaete Frantziara ekarten, ez? Baditu mai gainean momentu honetan debate batzuk ikuspegi horretatik oso interesanteak, ez? Hau guzti hau, hipotesia da energiaren beheraldiarekin asko nabarmenduko dela, ez da? Hau da, askoz importanteagoa izango dela burujabetza edo autohornikuntza gaitasuna edozein lurralderentzat funtsezkoak diren arlo estrategikoetan, ez da? Eta nik hor aipatuko nituzke batez ere elikadura eta energia, ez da? Kolapsoa hitz egiten dugunean, edo konplexutasunaren galera importante bati buruz hitz egiten dugunean, literatura honetan nahiko onartuta dago hau auzuneka etorriko dela, ezta? Munduan hau ez dela leku guztietan bardin gertatuko, temporalki eta bere kualidade nolakotasunari dagokionez ez da ere, ezta? Galdera izango litzakete Euskal Herria nola dago kokatuta? Bueno, bi zertzela da, ez? Oso autokontzeptu positiboa daukagu, gure ekonomiaz, gure industriaz, gure posibilidades askotan, baina bueno, gurea izan da oso ondo nahiko ondo egokitutako ekonomia modernidadearen balorei dagokienez, hau da barne produktu gordina, ongizatearen indikadoreak, inkluso genero politika batzuk, eta beste indikadore batzuk kontuera hartuta, baina ez gaude bat ere ondo antropozenoaren balorei erreparatu ezkero, ez da? Esan nahi dut horrekin, energia klima binomioa, aztarna ekologikoa, lurraren egoera, bioanistasunari dagokionez, elikadura, 95%ko dependentzia tasa batekin, dependentzia energetikoak dakizuen ez ikeragarriak dira baita ere. Orduan, gure garapen eredua oinarrian dagoen flujo energetiko eta material hain intenso hori, ikusi beharko da horrekin hori nola kudeatzen dugun etorkizunean, ez da. Pronostikoak zeintzuk izan daitezkeen, edo prospektiba baloratzerakoan, uste dut zerra hortzaren irudia baliagarria izan daitekeela, ez? Hau da, kolpe eta evento disruptibo gehiago datoz, izan ekonomia finantzak, izan energia baliabideak, izan klima, izan bioanistasuna, evento disruptibo gogorragoak datoz, letalagoak datoz euren ondorioetan, euretako bakotxak badirudi jendartearen atal funtzio importante bat igatzeko ahalmenarekin etorriko dela, espero dezagun ez desegiteko ahalmenarekin, bai? Horren ostean gerta egiteko olako susperraldi txiki bat, baina ez lehengo mailara heltzeko, eta kolpe berriak, bai? Ulertzen da pixkate kolpez kolpe beherantz, susperraldi txikiekin, baina beherako orientazio orokor batekin, ez? Hau da, gutako batzuk, marko interpretatibo honetatik, nola irakurtzen ari garen etorkizuna. Zentzu hortan zer da pandemia? Pandemia izan da gogorra, baina datorrenarekin konparatuta entrenamentu bat, ez? Kasi izango nuke berotze ariketatxo bat, askoz partida luzeago eta konplejuago baten aurrean, ez da? Ausarteko nintzake izatera, inkluso oino hartxo bat ere izan daitekela, askoz testugintza luzeago eta konplejuago horretan, ez? Atera bidez, idea batzuk baita ere, kolapsoa saiestezina, konplexutasunaren galera importante bezala ulertuta beti ere. Kolapsoa saiestezina dela esatea, eta are gehiago kolapsatzen ari garela esatea, ez da berez jarrera fatalista bat, bai? Are gutxiago nihilista bat. Nihilista izatekotan igual nihilista aktibo bat, edo, ez dakit, oso ondo zer da. Baina fatalista ez da, desde luego, ez? Eta esplikako noiz, ez? Airean jartzen ari dira gure kondizio material eta kulturalak eta hoien kristalizatzea, hurrengo kristalizatzea hori oso auzi irekia da. Bai? Hau da, badaude determinante ekologiko eta biofiziko jakin batzuk. Eta horrek ezinezko egingo ditu gauza batzuk. Esate baterako, González Reyesek ondo galdetzen duen moduan.
oso litxekena da megaurbe horiek posible ez izatea mende honetan bertan, ez? Daukaten konsumo hain intensoagatik guztiarena, ez da? Orduan, hor badaude determinante batzuk, edo baldintza fuerte batzuk esan dezagun, ez? Baina hortik aurrera, ze jendarte eredu gauzatu ahal izango dan muga biofiziko behartuen territorio horretan, oso auzi irekia da. Are gehiago esango nuke, inoizko edo aspaldiko auzirik irekiena da. Jendartekintza, etorkizuneko jendartekintza zer nolako izango den, aspaldiko partez ez da egon hain irekita, ez da? Ausartuko nintzak esatera, piezak asko mugitzen ari direlako, eta gainera oso pieza importanteak. Zentzortan, Daniel Tarnuro klimaren aditu belgiarrak esaten duen moduan, hau ez da sasoi historikoa eskorra edo pesimista izateko, ez da. Misio historikoa zein izango litzake? Misio historikoa izango litzake konplexutasunaren galtze ahalik eta ordenatuena egitea, ez da? Simplifikazio sistemiko ordenatu, kolaboratibo, kooperatibo, baketsu eta justo bat egitea, ez? Orduan, aspalditxotik uste dut sasoi historikoak eskatzen digula marko historiko edo marko beto esan kognitibo berri batean kokatzea. Amaitu zan hazkundaren normaltasuna, eta aro berriak zer ekarriko duen irekita dago. Ekar dezakelako barriro dinot, are basatiagoa den kapitalismoa edo alternatiba emanzipatzailea. Hori da testu bat oraindik idatzi gabe dagoena, ezta? Baina edozein kasutan, gutako batzuk, badarmatzago urte batzuk esanez, hemen dilema ez dela askotan planteatu den moduan Hayek edo Keynes. Dilema ez da politika neoliberalak, austerizidioa edo politika ekonomiko espansibo keynestarrak, ia bietako nork gideatuko duen hazkundea, ez da? Dilema benetakoa, segura asko izango da, posazkunde ordenatu, zenbaterainoko ordenatu eta zenbaterainoko desordenatu, ez da? Uste dut ideia hau importantea dela. Desazkundeaz askotan hitz egin izan dugulako desideratiboa dan ikuspegi batetik, ez? Desazi beharko genuke, eske bestela azelako mundia utzi behar diogun guk seme alabei, askoz importanteagoa deanean ze seme alaba utzi behar diogun guk munduari, baina osin kasutan, desazi beharko genuke, eske oso, ez gara bat petxintxoak izaten ari, ez da? Desazkundua ez da horren beste planteamentu desideratibo bat, baizik eta preskriptiboa, badator, ez da aukera gai dagoen hipotesi historiko bat, ez? Orduan, zentzuetan, aurreko mendeko profetikoena behar bada Walter Benjamin bere izan zen 1940 urtean esan zuenean. Marxismoaren baitatik, Marxi esan zionean, hilda zegoen Marxi esan zionean, haizu, hemen behar bada iraultza ez da horren beste garapenaren, modernizazioaren eta progresoaren tren hortara igotzea, baizik eta tren horren eskufrenotik tira egitea, ez da? Usteot horrekin badukala etorkizuneko egitasmoak zerikusi zuzen, ez da. Zentzu hortan, etorkizunari begirako alternatiba emanzipatzailea eta narratiba emanzipatzailea izugarri aldatu zaigu. Honek ez dauka parekorik historian. Oda, sekula ez dugu behar izan emantzipazioa planteatzerik gutxiagora joanez. Ulertzen da hau, ez da? Obera joatea beti izan da gehiagora joatea. Orain tokatzen da bestelako testugintza bat idaztea, zela baita esatearen, ez? Emantzipazioaren kategoria zentrala dagoeneko ezin da gehiago izan, aztarna ekologikoa zeru goialdeetatik daukaguneon, Euskal Herritarrok besteak beste hainbatekin batera, eta gaina ez delako posible, ezingo delako gauzagarria izan proiektu hori, ez da? Orduan, klaro, horregatik dagoeneko emantzipazioa ezin da planteatu ideal utopiko prometeiko gisa, ez da? Humila da. Alabeharrez, etorkizuneko alternatiba emanzipatzaile hori alabeharrez humila da. Richmanek esango luke, Jorge Richmanek esango luke, kontua datzala alik eta onduen kolapsatzean, ez? Edo kolapsoa ez bihurtzean basakeri, ez? Ematen du honek, bati etorten zaio gogora Churchillen hitz famatu haiek, ez? Britainiarrak nazien kontrako gudan, bataila bat bestearen atzetik galtzen ari zirenean, atera da Churchill eta esan die, ez daukate zer eskaintzeko, espada, nola zan, odola, malkoak eta izerdia usteot bota zituela, ez da? Kontua da, nola esaten zaio hau jenteari?
ez? Atal potente da niri gehien interesatzen zaidan gauzetako bat, ez da? Claro, enpresak izten hasiko dira, biarretzi, hemen badatorrelako espiral suntsitzaile importante bat, langabezia joango da, prekarizazioa badirudi badatorrela, beste olatu importante bat, eta orduan nola eraiki narratiba emanzipatzaile irabazle bat, ez bakarri narratiba bat, baizik eta praxi irabazle bat, ez? Nola sortu segurtasuna posazkunde garaian, azkunda osteko garaia hortan. Ustut ez daukagula, hau baino galdera garrantzitsuagorik momentu honetan. Alternatiba herritar batek sortzen espaldin badu, erantzuten espaldio modu positibo eta eraginkor baten honi, beste batzuk egingo dutelako, eta ikusten ari gara, fasismoaren atxori ze gertu geratzen ari den, ez? Orduan, honetarako zertzela da batzuk. Enoani biztakoa da galdera agortzera ez da gutxiago ere, erantzuna agortzera esan nahi baina gutxienez gauza batzuk, ez? Eta euretako bada, desazkundearen idea preskriptiboa azpimarratuko dut, ezta? Dilema barriro dinot, ez da Hayek edo Keynes, eta hau garbi transmititu beharko genukela iruditzen zait, ez? Begira, desazkundea nola kontatuko diogu guk jendarteari, jentea ardezagun heldutzat azteko, ez? Bestela badago jarrera guztiot unamunianoa zen hori, ez? Begira, ni naiz fededuna, ni kontudetu naiz jangoikoa ez dela existitzen, baina populuari ez diogu hori esango, ez da, bestela zer, ez? Krisi existenziala ez dauka baliabiderik honi aurre egiteko. Iruditzen zait badaudela jarrera batzuk gugan aitakeriatik asko dutenak, ez da? Uztot, ni banai zentzu hortan mezu oso zuzena artikulatzearen aldekoa, ez da? Eta dilema da, posazkunde ordenatu hori, ala desordenatua. Da, usteot esan behar dela, bien arteko diferentzia amildegi badela. Giza sufrimentuaren ikuspegitik ikusita, ez da. Usteot esan behar dela baita ere relato hontan, hemen bi aukera daudela, ez da. Edo eliteak desjabetzen ditugu, ala desjabetuko gaituzte. Desjabetu ditzagun, desjabetu ez gaitzaten. Usteot, alternatiba emanzipatzaile baten struktura narratiboan eta praxian hau izan behar dela behar bat funtsezkoa den atala, ez? Da honek baditu gutxinez bi azpi atala handi, ez? Beharko dugula birbanak eta operazio historiko bat martxan jarri, erraldoi bat jarri, baina ez da bakarrik desjabetzea, uste dut autodesjabetze mugimendu bat ere eskatzen duela kontuak, gure azterna ekologikoa edo zein herritarrena, lehen esan dudan moduan, zeru goialdetatik dagoelako gaur egun, ez da. Orduan, elitei buruz, uste dut esan behar dela baita ere, eliteak, autore asko dabiltza azkenen urteotan esaten, eta uste dut ala dela, eliteak deslotzen ari zaizkigu, ez? Eliteak joan badoaz, hau da, akatsa hundia izango litzake pentsatzea, eliteek ez dutela irakurketa hau egin, ez? Eliteak aspalditik dakite, hemen ez dagoela tokirik guztiok izan gaitezen burges txiki, bai? Irakurketa hori behin eginda, momentu honetan, estrategia bada gutxi bera, euren ondasunak eta dirutzak eta ongizatea salbu jartzearen aldeko estrategia bat, ez? Arantzak aipatu du Bruno Latour, eta autore hau iruditzen zait, azkenengo urteotan ari dela oso mamitsuak diren gogoetak egiten, eta besteak beste esaten du, azkenengo liburuan esaten du, eliteak dira, konturatu dira naufragio egoera baten gaudela konturatu dira Titanic honek ez daukala bueltarik, hau ondoratzen ari dela, eta orduan zertan hasi dira akaparatzen, jabetzen salbamentu txalupez bat, eta bi, orkestari esan diote aizue segi jotzen, bai? Gainontzeko klaseak enteratu ez daitezen benetan gure historikoa zenbaterainoko den larria, ez da. Orduan, desmontatu beharreko operaziorik behar bada importantena iruditzen zait hauxe dela, ez da. Uste dut importantea dela baita ere, esatea, hau ez dela, ni planteatzen ari naizena edo gu planteatzen ari garen aspalditxotik, ez dela horren beste pobretze material bat, bai? Eta uste dut hau oso importantea dela, ez? Baizik eta bizitza duina, pixkat Marioren kontzeptu hori uste dut oso zentrala dela, ez da?
Besteak beste, azkenengo ikerketek gauza bat esan digute, eta oso importantea da. Ikusi dugu azkenengo ikerketekin, gure gizartetako sektorerik prekarizatuenak ere ez direla jasangarriak euren kontsumo graduari dagokionez edo mailari dagokionez. Bai? Hau da, 1000 eurotik beherako familiek egia esan, aztarna ekologiko txikiagoa dute, bai, baina dezima bat gutxi batzuk txikiagoa da. Uste dut dagoela momentu honetan 2,1 planeta beharko genituzke baldin eta euren kontsumo maila orokortuko balitz. Ulertzen da, ez da? Hau ikeragarri importantea da. Esan nahi du, pentsazitekenaren kontra pobrezia bera estelako iraunkortasun ekologikoaren berme espada aldatzen erregimen metabolikoa. Hau oso kontzeptu zentrala da, ez da? Hau da, basikamente, gure sektore prekarizatuenek ere mugikortasunaren ikuspegitik antzeko itxurak dituztelako, edo antzeko premiak, eta elikadurari dagokionez, bat ere jasangarria ez delako, eta klase segmentazio bat argia dago burgerretan, edo McDonaldsen, edo berdin zeiten, non, ez? Vale, amaitzen. Orduan, bueno, emintxe dago, ez da ni izugarri interesatzen zait, ustut galdera garrantzitsua gorik ez dagoela, atzo bertan izan duelako sektore oso humileko emakume batekin, garbitzaile batekin izan duelako, hain zuzen ere elkarrizketa bat, ez da? Oso paradigmatikoa bere estruktura narratibo guztian, ez da? Bukatuz, emakumea gora begiratu beharrean, behera begiratuz, ez? Kolpatuz, azpian daudenak, bere azpian daude moroak, beltzak, eta ezer egiten ez duten horiek, eta kaja publikotik txupatu besterik, ez? Literalak dira, hitzak, ez da? Orduan, persona hauei, jendarteari, orokorrean, nola artikulatu, alternatiba bat zeinen bidez, esan daitekeen seguru sentituko zara bizitza duinerako euskarri publikoak zainduko ditugulako, ez da, osasuna eta hezkuntza besteak beste, globalarekiko menpekotasunak adinduko ditugulako, jardura ekonomikoak berrantulatuko ditugulako, giza premia funtsezkoei erantzuna emateko eta ez etekin pribatuari, eta horretarako planifikazio demokratikoa behar da, planifikazioa, ez? Hitz heretiko, marxista hori, ez da? Nola esan, sozializatu, nazionalizatu egin behar ditugula sektore estrategikoak gure gizartean, nola esan baita ere, lana egongo dala, kapaz izango garelako lan hori banatzeko, eta seme-alabak seguru egongo direla, klima kontrolatu dezakegulako, eta bioaniztasunaren galera masibo hau geratzeko gaitasuna izan badugulako, ez da? Uste dut, hemen badagoela ekologismo ez dakit, antagonista eta impugnatzaile bat eraikitzeko uste dut badagoela narratiba potentzialki poderoso bat. Uste dut badauzkagula heldulekuak ekologismo eta garapen eredu alternatibo impugnatzaile hori planteatzeko, ez da? Eta uste daukagula zereginik handiena badela feminismoak azkenengo tetxotan erakutsi duen indarra eta olatu berri horren atzeko zerbaiten ez bakarrik esperoan, baizik eta aktiboki lanean jardun beharko genukela, ez da? Gainera, gogoratuz oso aspektu zentrala baita ere, eta da buru jabetza eta proiektu soberanista bat eta ekologismoaren artean dagoen harreman ezin estuago hori, ez da? Agenda ekologista historikoan beti egon izan dira kontzeptu horiek, deszentralizazioa, birtokiratzea, komunitate txiki autoaskiak, komunitate demokratiko txikiagoak, politikoki demokratiko txikiagoak eta auta beste, ez da? Eta zentzu hortan uste dut hemen badaukagula baita ere, soberanismoak bertan, berak herri honetan badaukala aukera bat eraikitzeko proiektu bat, ez bakarrik ekologismoaren eskutik esan nahi dut, ez bakarrik abertzaleentzat, baizik eta ekosidioan eta basakarian erori nahi ez duen edozeinentzat, ez. Hementxe utziko dut.
Mila esker, Joseba. Argigarria benetan. Eta, bueno, hori, galderarik, iruzkinik, tartetxo bat daukagu. Bueno, begira, lehenik onlineko lagunek hor daudela erakutsiz, galderaren bat. Bai, Miren. Bai, zein izan behar da Osaskuntzaren proposamen emantzipatzailea, birbanaketa eta egiten desgabetza antolatzen duen subjektu sozial politikoa. Bai? Ez dizut ondo barkatu. Oain entzuten da? Ez dizut. Bai, Zein izan behar da Osaskuntzaren proposamen emantzipatzailea, birbanaketa eta eliten desgabetza antolatuko den subjektu sozial politikoa. Zein harreman sare sortu behar dugu Euskal Herrian subjektu honen antolaketa abian jartzeko. Zein praktika sozioekonomiko jarri behar ditugu erdigunean. Subjektu modu burujabe eta autonomoan sortu dadin. Liburu bat... Bai, izan egoen pentsatzen, oso galdera interesanteak. Uste dut online bidezkoak direla, ez da, edo? Bai. Oso, ez da ginok izan den, ez dago jakiterik, baina oso interesantea, galderak, oso importanteak, subjektuari buruzko galderak direla koroar, eta, bueno, beharko genuke, egun oso bat, ez dakit erantzun ale batzuk proiektatzen hasteko kasi izango nuke, ez da. Ez dakit, zerbait esatearren, hemen badago debate bat oso interesantea, ez? Hemen, bueno, bi gauza esango ditut arinaren, eta hortxe, bat, ez da horren beste ez dakigula zer egin, eta uste dut hau idea importante bat, izan zitekeelako horregotea, ez dakigu zer egin, ez daukagu alternatibari, formulazio ideia mailan, ez? Ez da hori egoera, ondotxo dakigu zer egin behar den hemendik ateratzeko, behar dena da boterea metatu hori posible egiteko, ezta? Oso bistakoa da, badaki, baina hauxe da benetan, nola akumulatzen da boterea, ezta? Nola botere reala, botere baterik hori eta bestetik hemen badago debate bat kontu honi dagokionez eta da, bueno, tani nahiko lerratuta nago horrekin, ez? Hemen beharko ditugula etorkizunari begira estrategia dualak edo deitu izan direnak, ez? Estrategia bitarikoak edo ez dakit nola itzuliko litzakeen oso ondo, ez? Eta da, bueno, alternatibak beharko duela gutxi gora bera eta harin esan da hanka bat autoeraketa prozesu eraginkorretan eta beste hanka bat, bueno, politika edo euskarri politiko instituzionalen disputa hortan, ez da? Uste dut gure herria behar bada momentu honetan nahiko lerratuta dagoela bigarren eruntz, eta autoreaketari dagokionez nik neuk aspalditxotik badukat inpresioa errentetatik ezote garen bizi, ez, neurri handi batean, ez, hor gure aurreko belaunaldiek martxan jarri zituztelako oso esperientzia interesanteak, autoreaketaren logikatik, dela ikastola mugimentua, dela arrasateko kooperatibak, euskalgintzai loturiko guztia, eta abar, baina momentu honetan hortxe plizti-plasta anomalia deituriko hoiekiko arrotasunean barik, uste dut garaia dugula salto jauzi kualitatibo eta kuantitatibo oso potenteak emateko ganoraz erantzuna izan ezkero bintzat datozen erronkei, ez? Utzi barik beste hanka. Bi erantzunale emango ditut eta hortxe utziko dut ze, oso komplejoa da. Badago beste galdera bat? Bueno, azteko mila eskere itzaldi hain mamitsu eta irekiagatik intzerren. Hausnarketa bat eta galdera txiki bat, ez? Batetik hazkundearen inguruan burka zetorkidan pandemiaren erdigunean gertatutako akontezimendu bat, ez? Estatu Batuetan George Floyden hilketa. Eta bere zaldi famatua, egin zen zaldi famatua, ezin dut arnatzik hartu.
Orduan uste dut esaldi horrek kondensatzen duela nolabait, ezin arnasik hartu gaixotasuna bera, koronavirusa bada arnas sindrome bat, maskarillak ere hor daude, baina planetak ezin du arnasik hartu, ito larritasun hori, errendimenduaren gizarteak ere gure autoesplotazio horrek eramaten gaitu ezin arnasik hartzea, eta bapaten mundu mailan esaldi horrek hartu ben oihartzuna, metafor moduan, uste dut oso baliogarria dela, askundearen amaiera edo sensazio hori behintzat, ito larritasun hori irudikatzeko, Baina bestetik, desaskundearekin ematen du, itxialdian, egon zela galako itxaropen bat desaskundearekin, eta orduan, kuriosoa ikustea zelan, ekonomia baten menpe bizi garen, ze 2 hilabetetan beharrezkoa dena bakarrik kontsumituz gero, badirudi bertan bera gelditzen dela, ekonomia jausten dela. Orduan, kuriosoa da, osasun txarragoa daukala ekonomia neoliberalak gizakia bera baino, Baina, ala ere ematen du hori, musikak jotzen jarrai dezala, edo aipatu duzun horrekin, Titanicaren irudiarekin, zapere haude edo jakiteko gogoa baino dagoela ezakintasunarekiko pasio bat, eta begia horrean daukaguna, ez dugula nolabait ikusi nahi. Orduan, galdetuko nizuke, desaskundean martxan jartzeko, lehenengo pausu praktikoa zein izan ziteken, horri heltzeko. Mila esker. Ez dakit besterik dagoen edo... Hauxe. Bai, igual kasi... edo? Nik dinot, beste jente bati aukera bat ematen baita ere gogoetak egiteko, edo... joango nahiz apuntatzen. Estetikusi beso hori. Estetikusi. Bai, ezkarrik asko Joseba, interesgarria betiko lez. Nik, amaieran bota dituzun ideia hoien artean, momentu batean, ez dakit, kontrasa moduko bat edo saia den kontu bat nabarmendu nahi nizun, garatzeko apurua gehiago, momentu batean aipatuzu dilema dela modu ordenatuan edo desordenatuan, baina jarraian ere, eliteak desjabetzeko operazio erraldoi bat beharko zela, Gatsa da irudikatzea eliten desjabetze bat modu ordenatu batez, esatearren, Baina orain eman duzun beste erantzun batean, nik hor pendiente nuen zerbait ere aipatu duzu, apur bat lasaigarriagoa dena, oaintza aipatu duena baino, dela baita ere, komunitate txiki autoaskeak, autornikuntza eta nolabaiteko buru jabetza produktiboan eta bestelakoetan urratsak ematea eta horren eraikuntzan, Azken finean herri mugimenduak eta askapen prozesuak beti mugitu dira dialektika horretan, boterea borrokatzea, baina baita ere alternatibaren eraikuntzan jardun, Eta zentzu horretan behar bada, komunitate txiki autoaske horiek eraikitze lanetan, hori da abiatu dezakegun langintza bat eta bere trabak eta bere zailtasunak izango dituena jakina, baina bai hori irudikatu leikela langintza ordenatuago bat. Ez gatazkari gabea, baina ordenatuagoa izan daitekena, honen inguruko gogoetatzea eskatuko nizuke. Eskerrik asko. Lanak pilatzen ari zaizkigu, Bai, egia da hoxe badagoela. Labor, saiatuko nahiz gauza... Bai, beste bat. Bale. Kaixo egunon, da eskarrik asko horrena. Nik gogoeta txiki bat, besterik ez, pixka bat pandemia garaian da ibili nituen burutazioekin.
eta zure hitzetatik ere pixka bat hori da jaso edana, ez? Batetik, ikusten dut teknologia aldetik ikeragarri aurreratu berala, baina harremantze gaiean ez dakigula elkarrekin harremantzen, ez naturarekin, ez gure artean, ez inguru hurbilean, boteretik ez bada. Alegia, asko aurreratu gea teknologia aldetik, baina oinarrizko harremanetan zero, ez dakigu. Ez dakigu, bi diferentziatik, hirugarren gauza desberdin bat ateratzen. Ez dakigu, bat A bada, bestea B bada, batek A izaten jarraituko du, besteak B izaten jarraituko du, baina ez dakigu, boteretik ez bada, pixka bat beste zerbait egiten, ez? Eta naturarekin daukagun nik horrelak sentitzen dut, agian ere hitzak ez dira egokiena, baina gehiago sentipenetik ari naiz. Naturarekin ere boteretik hitz egiten dugu, ez? Guk ere hemen nagusiak, guk nahi dugun egiten dugu hemen, eta gero pixka bat hortik ikusten dut gauzak eratortzen direla, ez? Ordu, nire zeratik, reflexio hortatik, bai ikusten dut asko teknologikoki agarri aurreratu geha, baina ez dakigu harrematzen. Ez inguruarekin, ez politikatik, ez gai askotan ez dakigu. Orduan, iruditzen zait hori eramaten dugula asko naturara baita ere eta ingurura. Bai. Galdera labur bat, mezu oso ezkorra edo realista duzu, baina mezu baikor batetik eraiki behar dugu aipatu duzu. Eta horretarako faltan dut edo kultur sorkuntzak ze leku bete beharko lukeen. Mezu hori edaraztekoan. Ze momentu honetan, distopiak haientzen dire kultur kontaketa horretan. Zergatik, eta zure ustez, kultur sorkuntza horretatik ze aukera legoke halako mezuak helarazteko. Bueno, nahiko etxeko lan eman diogu, Josebari. Gero berandu bazkalduko dugunaren errua ere berari botako diogu, ateraz zaite zurtik. Ez dakit, ez dakit oso ez da nondik hasi. Bueno, a ber, esan dira gauza batzuk, apuntatu ditut, beste batzuk uste dut galdu egin ditu dela, ez? Apuntatu duzu gauza uste dut importante bat, eta da daukagun erresistentzia non gauden egoeraz jabetzeko, ez da? Egia da, organismo honek gaitasun paregabea daukala, esan dezagun, amaitu dezadan idea, gaitasun paregabea daukala ahazteko edo ezikusiarena egiteko, ez da? Pixkat etortzen zait, Lakoff hizkuntzalariak esaten zuen hori, ez da? Hau da, jenteak baldin badauka, kontraesanen bat bizi baldin badu, eman zaizkion datu zientifikoak alde batetik eta bestetik bere marko kognitiboaren artean, ez egin dudarik marko kognitiboarekin geratuko dela ez estatuz eta alboratuz datu zientifikoak, ez? Horretik oso importante iruditzen zait, galdera hori baita ere, honi nola egiten zaion aurre, ez da? Inkluso psikologia evolutiboak erakutsi digu hau, hau da, organismo honi interesatzen zaion gauzarik kasi gauza bakarra da, bere geneak urrengo belaunaldian nola txertatzen dituen, ez? Gutxienez evoluzio klasikoak, teoria evolutibo klasikoak hori dio, ez da? Orduan, horretarako ilusioak eta fikzioak errentagarriak baldin badira, en fin, oso ongi etorriak izan dira beti, ez? Guramak beti izan du, ilusioetatik beti bizileik, ez da? Beste modu batera esan da, eta psikologia evolutibora ere joan barik, ez?
Orduan hor badago erresistentzia bat, egundoko erresistentzia bat, ez? Nik neuk personalki bizi izan dudana baita ere, ezta? Ze txostengintza zientifikoa oso gogorra da. Esan nahi dut, datuak eta datuen biluzia oso gogorra da. Eta datuen bilakare historikoa aztertzea bioanistasunari dagokionez, klimari dagokionez, energiari dagokionez, aipatzen ari garen guzti honi dagokionez, mobilizatzen zaizkizulako baita euskarri emozional soliduenak ere hankasura jarri dakizkizulako, ezta? Orduan, zentzu hortan, erresistentzia horiek nire bizilagun batek esaten zidan, ez? Ulergarriak dira, erabat. Jendeak ez du nahi notizia txarrik, ez? Eta inkluso bizilagun honek esaten zidan, eta gaina sanoa da, ez? Hobe notizia txar horien igurtzi barik bizitzea, ez da? Bueno, ez dakit, zentzu hortan, nik autoeraketari garrantzi handia ematen diot, usteot neure baitan honek betetzen duela leku oso importantea, igual kooperatibista familia batetik natorrelako eta norberak izan duen ibilbide biografiko propioagatik, baina hala ere beti ikusi izan ditut estrategia prefiguratibo hauek, beti bizi izan ditut arnazgune bezala, ezta? Resilientziarako pixkat palanka bezala, ezta? Hau da, hauek ez gaituzte kolapsotik aterako, uste dut hori biztakoa dela, ezta? Baina datorrela harrapagaitzala saretuta eta harrapagaitzala ondo antolatuta, ez? Eta uste dut, estrategia hau ondo garatu ezkero, ondo materializatu ezkero, diferentziak handiak izan daitezkela, lehen esan bezala, giza sufrimentuari daukionez, ez? Baina egia da estrategia prefiguratiboek, termitaren estrategia edo politika nokturno honek, hau da, batzutan radarraren azpitik ere gauzatzen ari diren zenbait esperientzia, asko eta asko ekonomia sozial eta solidarioari oso lotuak, eta beste, ekonomia feminista, ekonomia sozial solidarioa eta ekonomia ekologikoaren bueltan ari direnak, mugatuak ere badirela, euren mugarik importantenetakoa eskala da, eta eskalabilidadearen arazoa da, ez? Alde batetik egia da, gure bizitzako arlo, edozein arlo praktikamente gau antolatu dezakegula edo pixkat autoeraketaren logikatik, mugikorrak, zein ez dakit, banka etikoa dago, zein berdin zait zeharlo, gaur egun posibilidadeak izugarri multiplikatu dira, baina baditu bere mugak, ez? Eta eskala ikuspegitik, jauzi handiak eman beharko genituzke etorkizunean lehen esan bezala, ez da? Eta igurtzi komunitarioa gainera oso nekeza dela. Hau da, herri mugimenduetan eta gauzak sortzen eta eraikitzen, ibili zareten guztio dakizuen nik ezer esan barik, nekeza dela. Batzutan zuk irakurtzen dituzu municipalismo libertarioaren gaineko liburu ikeragarri politiak eta ikeragarri konbintzenteak teorian, eta gero galdetzen duzu, idazle hau sekula santan egon otezan bere atariko bilera baten, ezta? Normalean bizilagun orok ateratzen duen bere bersiorik txarrena zientifikoki aztertu beharko litzakeen fenomeno bat sortuz. Orduan, zailtasunak handiak dira, mugak ere bai, eta gainera zailtasuna handienetako bada oraindik ez gaudela hutsegindako estatuen aurrean. Hutsegindako estatuen mapa oso interesante bat kaleratzen da urtero, da mapa hau jarraitu beharrekoa da, ezta? Estatua ere bada aparatu bat, oinarritu dana eta historikoki evoluzionatu duena, energia flujo eta material flujo abundantzia horri esker eta orduan zer gertatuko den estatuekin ere, eta estatu nazioekin gaur egun ezagutzen ditugun moduan, eta bestelako supraestruktura batzuekin, ikusgai dago eta oso gai interesantea da, ezta? Baina momentuz ez gaude hutsegindako estatuen aurrean, baizik eta hutsegiten ari diren estatuen aurrean, egotekotan gehien bat, ezta? Eta hau nabarmentzen joango dela iruditzen zait, ez? Eta autoeraketaren kultura eta praxi eraginkor baterako iruditzen zait badagoela beste aspektu kulturalago bat baita ere, ezta? Zuk galdetu ikastola mugimenduko edozeini, galdetu kooperatibista zaharrei, galdetu euskalgintza mugimenduko edozeini eta esango dizu, batez ere, bazala bizi esperientzia bat eta bizi plantamentuetan, ez eskubideetan, baizik eta bete beharretan oinarritzen zana, ez? Da oso importantea da, eta neurri handi baten galduta daukagu,
hemen badago eskubideen lenguaia bat, progresismo kultural eskartiarrak neurri handi baten ekarri duena baita ere, oso pijotuta gaude, zentzu hortan utzi da zuela esaten, baina ez dakiz ze puntutan, gure historia txiki honetan, bihurtu zen askoz eskerrekoagoa, eskubideen aldarrikapena, eta ez bete beharretan ainguratutako praxi eta kultura bat, ez? Eta hau egundoko oztopo da, ez? Autoraketa praktika eraginkor baterako, ez da? Bueno, badaude gauza gehiago, baina igual hemen utziko dut. Bai, ez dizut esplikatuko kolapsoa zer den.